2026an zehar, Iruñeko udalak ondare materiala aztertzen eta analizatzen jarraituko du. Horretarako, Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin eta Labrit Multimediarekin proiektu bat garatzen ari da, Nabartzibo proiektuaren baitan. Iaz, Iruñeko auzo ezberdinetako informazioa jaso genuen, eta aurten 70 elkarrizketa egingo ditugu Sanferminetako informazioa jasotzen. Horretarako, Sanferminak urteetan zehar nola aldatuz joan diren jasoko dugu, baita hiria ere, eta hainbat eragile elkarrizketatuko ditugu, Sanferminekin lotuak daudenak. Hala nola, erraldoi eta kilikien konparsa, txistulariak, gaiteroak, baina baita ere adibidez entzirrarekin lotutako jendea, edo Sanferminetan lanean ibiltzen diren jendearekin.